Arratsaldean, Laida Mujika, Kaskarotenea ikastola, Sibiruko ikastolan gaude eta, bueno, zu guraso azala. Bi aurre dazkazu hemen eta besteik gabe hasiko bazina saltzen zuen arazoa zertan datzan edo zertan zabiltzaten azken aldin komunikabideetan da ateratzen ari zatelako, ez hezkuntza kontu bati, baizik hemen baimen arazoa dialata, ezta? Bai, bueno, hau da Kaskarotena ikastola. Sortu zen duela 2 urte, Ziburun. Guraso talde batek sortu zuen, nahi ginulako Ziburun ikastola bat izatea, ez? Importantea zelako guretzat, gure aurrek euskaraz ikastea, aukera bada auzoko herrietan, baina nahi ginuen euskaldun horiek hemen gelditzea eta herrian euskararen inguruko dinamika bat edo sortzea. Orduan, bildu ginen hainbat guraso eta erabaki ginuen auzapezarekin hitz egitea, uzten zigun, alokatzen zigun, terreno bat edo zerbait. Eta insistituz, lortu ginuen, beraz, prefabrikatu hau hemen konpartzea. Hau da, eskola publikoaren eremua, eskola publikoa garaian 2 urterako obretan zen, eta orduan hautsa zegoen. Eta beraz, utzi ziguten gure prefabrikatu horrez hartzen, baldintza zen, uztailean gu erendik joaitea. Gauza da, hemen kokatu aintzin jatzin egin zingula, hautzaroko eremu batean edo kokatu goko ginduela. Orduan, genekien hau ez dela betirako, baina pentsatzen ginen beste aterabide bat izanen zen. Orduan, hasi ginen 3 aurrekin, eta gaur egun 13 ditu. Beraz, ezagunak edo egin gira ekainetik goiti edola, sinelako auzapezarekin hitz egiten beste aterabide bat atxamateko, eta ez dakigu oso ondo zergaitik, baina errantzigun ezela bere afera, eta beraz, aski ginuela apartamendu bat txekatzea edola, baina ezin gine daren gelditu. Eta dut erran genion, ados, hemen ez gelditzeko, baina kalira ere zurgira joanen, orduan, mesedez, atxeman dezagun elkarrekin aterabide bat. Eta beraz, hainbat proposamen egin genizkion, aurreko nahi etortzerakoan gu haiek zeuden tokira joatea, zoko auzora, etxe publiko bat edo obretan erabiltzen ez duten etxe bat guk konpontzea, eta beti ez ezkoa izan da. Orduan, auziperatu gaitu ez ginelako nini joaten, behin, 2 aldiz, orduan irailan iritsi zen epaia zela 7 egunen buruan joan behar ginela hemendik, bestela 100 euroko itxuna pagatu behar ginuela, eta guk baterabiderik ez ginoenez, erabaki ginoen hemen gelditzea, eta Euskal Herritik ukan dugun sustengo eta elkartasun guztiari esker, geroztik hemen gaude. Moztu zigun elektrizitatea ere bai, ez ez ginela joaten, moztu ziren, guri ez, muzizien elektrizitatea 13 aurrei, 2 eta 4 urte arteko aur bat zuen. Generadore bat ezarri ginuen martxan, eta, zorionez, joan den astetik berriro ere lortu dugu elektrizitatea piztea, ze generadorearekin 3 orduro gasolina jarri bar genion, kriston arrabotsa egiten zuen. Beraz, galdegin diogu zuzenean elektrizitate hornitzaileari, enpresari, jartzea kablea eta beraz, gutxienez, entzuko duzten bezala, ez da arrabotxik. Arrabotxik ez. Eta beraz, alde hortatik Eta esan beharra dago, 100 euroa izatela, 100 euroko isuna ordaintzen, Bai, userra pasatzen da notifikatzea hemen gaudela, orduan pasatzen behin, urriaren 17an, beraz erran nahi du pagatu ditugula 4.000 eta piko euro, irailaren 9-tik urriaren 17ra. Orduan berriro pasa beharko litzateke, berriro pagatzeko urriaren 17tik urrengo datara. Jakin behar da baita ere, nola 100 euroekin ez garen joaten, itxoin dute ditxoin. Nola ez garen joaten 100 euroekin, erabaki duela, galdegin diola epailari 400 eurora igotzea. Eta, hauzia normalan astebuka eran dugu, baina guk erran diogu gaur egungo goera da, galdegin diogula auzapezari, bertan bera uztea hauzia, ari gira terreno pribatuak edo apartamenduak ez, baina etxe pribatuak sekatzen, orduan uztea hemen egoten aterabidea atxeman arte, eta elektrizitatearekin eta gelditzeko eta isuna eta bertan bera uzteko. Kanpaina hasi zenuten, elkartasuna eta sostengoa lortzeko, manifestazio jendetsuari izan zen, jarraitzen duen laguntz horrek edo babes horrek edo... Bai, babesa eta izan da harrigarria, horre ostiralean bagoaz Arrasatera cross solidario bat antolatu dutelako gure alde, Ibarran ere kilometro solidario bat,
Eta, bueno, eta momento algidoa edo izan zen Manifas, 6.000 pertsonarekin izan zen gurasoentzat oso momentu unkigarria ikustea, zenbait jende heldu zen Euskal Herri guztitik guretzat, 10 familia gira, orduan gure atzean hainbeste jende ikustea ikastolaren alde eta Euskararen alde orokorrean uste dut importante izan zen. Orduan egia da Manifata gero pixkat denak gelditu gara pixkat plof, baina ez, zoritxarrez kanpainak segitzen du eta sustengoa behar dugu oraindik, eta edo isuna baratzeko, edo zoritxarrez atirabide pribatu batera joan behar baldin badira dirua beharko dugu. Beharko dezuelako. Bueno, Aiurri aldizkarikoa gehagu, eta berez urnitan Andoinen, astekaria bintzat Andoinen da urnitan atatzen dena, eta esan beharra dago, detaile bezala, jatorriz edo zure ama bintzat urnitarra dela. Eta badagoela beste gurasoen bat ere Andoinen jaiotakoa dena. Bai, nire ama urnitakoa da, eta nire gurasoak orain urnitan bizi dira, bada 5 urte edo urnitara joan zela bizitzera. Nire aitona eta amona nahiko ezagunak dira herrian, aitona sesteroa zen, Antonio Garmendia eta Tani, eta badago beste guraso bat, hori Peio Andoaindarra dena ere. Orduan hemen koinzitu dugu Ziburun. Eta beraz, poza da, izuango jendeari agur bat egitea, eta, elkartasuna edo... Eta hori, ari hasi dezatela beren elkartasuna, modu batea edo bestela, ez? Hori da, bai. Azkenean arazo ez dela lokala, ez? Ziburuko arazo bat, bezik, den Euskaldun sentitzen garen guzti eta ukitzen diguna, ez da? Bai, ez da bakarrik Ziburuko arazoa, baizik eta Euskaldun askorena, ikastola askorena, zenta arazo honek irudikatzen du ikastola askoren arazoa, ez bakarrik gurea, baizik eta iparraldean eta Nafarroan edo batez ere Euskara ofiziala ez den tokietan dauden hainbat arazo. Orduan egia da Euskal Herri osoaren edo arazo bat dela edo eta denek badutela parte hartzeko laguntzen zerbait antolatuz edo diru laguntza bat emanez edo mezuak eta marrazkiak edo bildu izan ditugu ere bai, eta orduan guretzat oso importantea da ikustea ez gaudela bakarrik. Eskerrik asko. Zuei.